aparteko ezinen jozu. Aparteko lagununa. Inor, betik hementzu, gozoz eta estiz mintzatu bada, hori zu zinen jozu. Urte asko joanak badira be, ondo gogoan dut, ezagutu ginen egun hartan, zuk lehendabiziko oparia, zure lehendabiziko oparia. Zure itxasupeteko irribarrea. Bihotzarekin batera, zure nortasun ezaugarririk handiena, politena. Itxasupetekue, zelako berba polit, ezta? Bermeoko herritarren berbategiaren ondarea. Zugandik ikasitako berba berezien hitzako. Gizarte hobeago bat egin esendun, herri hobeago bat. Herriarekiko eta herritarrekiko maitasunak mugitzen zintuen. Indarrez, adorez, eskuzabaltasunez, apaltasunez. Hain gertu eta hain urrun zaitugu Josu. Baina zu oroitzerakoan beti pentsatzen dugu, maitatuak sentiarazten zenigula, maite genuen laguna izan zinela. Zure Joanak bihurtu gintuen, baina aparteko oparia utzi zenizkigun. Gaur, gauza batzuk hobeagoak badira be, zuk urteetan zehar emandako urratzengatik izan da. Zuk egin zenituen borrokengatik da, baina batez be, zure posa, ilusioa eta metzak gauzatzeko, jarri zendun bihotzagatik, indarragatik eta egin zendun guztiagatik izan da. Itxasupeteko ezinen jozu. Mil esker, bihotz bihotzez, pertsonaki, pertsonalki eta herri honi eman diozun guzti guztia.